eskilaran iotzei buelta eman baio pizkat. Zer nire fondo... Niko gondaukean hori... Lehendakari eta gainotzeko agintari guztia, sailburu, alkateak, Denis. Lehenik eta behin ongi etorriak ekitaldi honetara. Ekitaldi honek bi zati izango ditu, bata da agerraldia prentsaren aurrean, da gero bestea ekonomia arduradunen edo enpresa buruen aurrean. Eta lehenengoari irekiera emango diot, ondoren hanek hitz egingo du, mobileko arduradun nagusiak, eta gero ondoren ekitaldia itxiko du lehendakariak. Beraz, horrela joango da gaurkoa, eta ongi etorria beraz, mobilen behineko egoitzaren irekiera ekitaldira. Mobil definizioz dugu mugikortasun adimentsu eta jasangarriko erreferentzia zentrua. Estamos en Mobil, que es el centro de referencia de movilidad inteligente y sostenible de Gipuzkoa. Eta nik hasteko lehenengo hitza izango litzateke nik nahi nukeela azpiegitura hau eta zentru hau izatea Gipuzkoako eta Euskadi osoko industria guztiei zerbitzuan dagoen azpiegitura bat. Eta baita ere fundazio bat eta azkenean ekimen bat, estrategia bat esango nuke. Guretzako hilabete askon zehar lanean jardun dugunontzako gaur mugarri bada eta mugarri izaki baita ere egun oso pozgarria da. Ikusten dugulako behingoz badaukagula emaitza bat tangiblea estrategia horretan. Eta gaina uste dugu une oso garrantzitsuan egiten dugula irekiera hau. Guk jarri genuen mobil proiektu bezala orain dela 2 urte, justu gaina izan zen 2018ko urrian, eta dakizuen bezala mobil jarri zen martxan estrategia bezala, eta gero horrek erreferentzia zentrua dauka baita ere helburu, jarri genuen etorkizunarekiz programaren barruan. Gipuzkoako erronka nagusiei aurre egiteko, Gipuzkoako gizartearekin batera. Hori da etorkizunarekiz, eta beraz, ekimen horietan pauso diferentea daude, baina batzuk dira ikuspegi industrialetik guretzako giltzarri diren area batzutan apustuak egitea, estrategia eta referentzia zentru batzuen eskutik. Eta hortik hasten da Mobil, fundazioa 2019 martxan jarri genuen, hane garai hartatik ja dago pixka pivotatzen proiektua, eta nik esango nuke gaurtik ja bete-betean daukagula martxan Usabalen laborategi bat, eta horrekin ja gure zentruaren ubikazioa esaten nuen bezala tangible batez. Guk nahi duguna da mobilizatea eta Gipuzkoa eta Euskal Herri osoa izatea referentzi bat Europa guztian mugikortasun berrian. Hori da mobilen helburua eta anbizioa. Uste dugulako bai gure industriak eta baita ere gure ezagutzak, unibertsitate, lanbide heziketa, zentru teknologiko, ikerketa zentruek, dana daukatela ahalmen bat, kapazitate bat, eramaten gaituztena benetan anbiziotsua izatera. Eta garai honetan gainera apustu hori egin beharra daukagula. Baina, etorkizunarik izan espirituari jarraituz, garbi dagoena da, elkarlana dugula guretzako behintzat giltzarri nagusi. Erakundeen artean eta baita ere sektore ekonomiko nagusiekin eta ezagutzakoekin. Egia da, pandemiak markatutako egoera batean gaudela, oraindik ere, tamalez, hurrengo hilabetetan espero dugu hori gainditzea, pixkanaka, baina gu daukagun egoera larri honi erantzuteaz gain epe motzera, bistan da, epe ertainera eta epe luzera ere apustuak egiten jarraitu behar dugula. Eta arlo sozioekonomikoan, pandemioaren eragina pixkanaka desagertzen dihoazten eran, funtsezkoa da gure apustuak industrialak eta ekonomikoak egiten jarraitzea. Eta gaurkoa bat da zalantzari gabe. Horrekin egiten duguna da gure industriaren geroa eta gure lanpostuen geroa eta gure ongizatearen geroa bermatu gaurdandik hasita. Beraz, elkarlan irizpide horrekin markatzen dugu, ez? Garbi dago, elkarrena dagoela oinarri, badago baita ere espezializazioa, ez? Jaurlaritzak lideratzen duen espezializazio inteligentea estrategian RIS3 hortan gure ekarpena egitea lurraldetik, eta baita ere estelentziaren aldeko apustua. Beraz, las tres ideas fuerza que marcan Mobil como estrategia y también como centro de referencia son el de la especialización, el de la colaboración y el de la excelencia. Esos tres conceptos marcan el devenir de Mobil, porque queremos que Mobil genere un espacio innovador, pero de colaboración entre todos los agentes implicados. Queremos generar nuevas sinergias
queremos reforzar la capacidad industrial de Guipúzcoa en el ámbito, el de la movilidad, nueva movilidad, que es estratégico, y queremos alumbrar nuevos proyectos innovadores en colaboración con la industria y con el ámbito del conocimiento del territorio. Se trata, tal como hemos podido comprobar ahora en la visita con el Lehendakari, de una infraestructura puntera a nivel europeo. Parte de un laboratorio de almacenamiento de energía, que es el corazón de esta sede provisional de Móvil, y en este ámbito estamos en un centro de referencia a nivel europeo. Yo creo que en este momento podemos decir que Móvil forma parte de los 3 espacios, de los 3 centros de referencia en el ámbito de la acumulación de energía en Europa, en un componente crítico en la automoción como es el de las baterías. Y por lo tanto se trata de un centro que lo que pretende es trasladar el conocimiento excelente que tenemos en el territorio y en el país a la estructura de las empresas tractoras y también a las pymes del territorio y del país. Ese movimiento es crítico desde el punto de vista de la fundación de Móvil y es uno de los objetivos más importantes. Ayudar a nuestra industria, a nuestra pyme, a transitar hacia la nueva movilidad, teniendo en cuenta además que el 40% del PIB industrial del territorio está ligado a la movilidad. Esa transición es importante y acompañar a esas empresas en la transición también es fundamental. Bueno, beraz, bukatzeko, ambizio eta determinazioa jartzen dugu mahai gainean, badakigu hurrengo mugimentua, esan dugu dagoeneko publikoki, izango dela Donostiako Zubieta auzoan, eskuizatzetako poligono honetan, Gipuzkoako handiena dena, eta beraz hemen behin-behineko egoitza edukiko du, kalkulatzen dugu 3 urtean egongo dela hemen, olatz, beraz, nik uste dute Tolosari ere eta Bailarari Tolosaldeari ekarpen oso importante egingo diola hurrengo urteetan, baina badakigu hurrengo mugimentua eskuizatzetan oraindik ere beste jauzi bat izango dela, beste teknologia batzuetara. Aurreko astean gure konseiluan, diputatu konseiluan ja proiektua bera, eskuizatzetako proiektua mobilena esleitu genuen, eta aurreikusten dugu hor 10.000 metro karratuko sede bat laborategiekin eta martxan jartzea, eta gero baita ere 40.000 metro karratu eskaintzea enpresei eta beste eragilei polo bat sortu gezagun hor. Ikusten dugulako ezagutza aurreratu horrek daukela ahalmena erakartzeko baita ere enpresa berriak eta proiektu berriak. Beraz, han Usabaletik trasladatuko da, eskuizatzetara, Powertrain, laborategien arloa, akumulazioan, energia bilketa arloan, baina gero baita ere Powertrain edo motorraren laborategi bat edukiko dugu, eta baita ere hidrogeno pilari eskainetako beste laborategi bat. 3 laborategi izango ditu beraz, etorkizunean eskuizatzetako Mobilek. Eta beraz, giltzarriak diren beste osagaietan ere estelenteak izateko aukera ikusten dugu. Hori da, nik esateko neukena, berriro ere guretzako egun pozgarria da, mila esker lehendakariari bere presentarengatik eta bere babesarengatik, eta hortik aurrera niri eskaintzen dut hitza. Beno, kaixo, egun on denori, mila esker, lehendakaria, gaurkoan gurekin egoteagatik, sailburua, diputatu nagusia. Gaurko egunean, berriz ere, diputatu nagusiak esan duen bezala, benetan egun pozgarria da mugientzat. Gaur hemen, Mobilen urrats garrantzitsu bat ematen dugu. Diputatu nagusiak esan duen bezala, hau duela ja 2 urte pasatxea hasi zen, eta gaurkoan esan dezakegu Usabalen irekiera honetan, urrats oso garrantzitsua ematen dugula. Mobilek oso argi dauka zein du helburu, Mobilen helburua da mugikortasun berriaren arloan, Gipuzkoa, Euskadi, erreferente bilakatzea. Mugikortasun berrian ulertzen dugu mugikortasun adimendu eta jasangarrian. Eta horretarako ez daukagu inongo zalantzarik gaur hemen ari garen irekiera honetan, Usabaleko irekiera honetan, horretarako helburu hori lortzeko gerturatze horretan pausu oso garrantzitsua ematen dugula. Pare bat datu emango ditut oso azkar, instalakuntzari dagokionez, guztira 2.300 beto bat karratukin kontatzen dugu, hemen oraintxe bertan kokatzen garen gune honetan 500 bat metro karratu daude, bertan ikusten duzuen bezala, bulego, bilera gela, coworking eremu bat daukegu eta formakuntza eremu bat baita ere. Eta gero, hemen Usabalen, bihotza esan dezakegu energia biltegiretzeko laborategia da, eta laborategi honek 1.650 metro karratu gutxi gora bera hartzen ditu.
Laborategi hau, energia biltegiratzeko laborategia, diputatu nagusiak aipatu duen bezala, Zidetek, zentro teknologikoak, kudeatuko duen laborategi bata. Eta egia esan dagoeneko baita ere, kontatzen dugu laborategi Europa mailan puntero batekin, diputatu nagusiak aipatu duen bezala. Adibide gisa, oraintxe bertan, bisitan zehar ikusi dugun vibrazio maila adibidez, oso ezaugarri nabarmentsua dauke, bere konfigurazioagatikan versatilitatea handia ematen digu, eta esan dezakegu gaur egun Espainia mailan ez dago horrelakorik, eta Europa mailan ere Erresuma Batuan eta erabilera militarrentzako dago. Orduan, harro egon gaitezke hemen ditugun instalakuntzekin. Estas instalaciones son unas instalaciones muy importantes, que también lo ha nombrado el diputado general, abiertas a todos los agentes. Y estas instalaciones realmente son un paso adelante que nos van a ayudar a conseguir ese objetivo que hemos comentado antes. La nueva movilidad siempre decimos que es el futuro, pero yo creo que ya es el presente. Y las instalaciones que tenemos hoy aquí nos van a permitir hacer que ese presente, o sea, ese futuro se convierta más en un presente y hacer que nosotros aquí podamos abordar esa demanda y podamos crear y llegar a alcanzar, mejor dicho, ese objetivo que hemos comentado. Tal y como ha comentado también el diputado general, creo que también es importante y me gustaría remarcar, esto es un hito muy importante el de hoy, pero hay mucho trabajo que hacer todavía, ¿no?, para conseguir ese objetivo tan ambicioso que hemos comentado. Y ese objetivo futuro también es Eskuzaizeta, donde, tal y como ha comentado el diputado general, la semana pasada se hizo la adjudicación de la redacción de obra y donde esperamos aproximadamente 3 años instalarnos y aumentar esas capacidades tecnológicas que hemos comentado antes. Poco más que decir, una vez más, mila esker etortzeagatikan, lehendakaria, eta orain bihartik aurrera buru belarri lanera. Eskerrik asko. Erakunde ordezkari eta herri agintari zareten guztiok eta baita mugileko eta enpresako arduradunok, etorritako guztiok jaun-andreok egunon. Errepikatzeko arriskua hartuz, gaur mugikortasun adimendun eta iraunkorreko erreferentziazko zentro berri hau irekitzen dugu. Mobil herri proiektu bat da. Aipatu egin da Gipuzkoa Euskadi herri proiektu bat da. Euskadiren RIS 3 espezializazio adimenduko edo adimenduneko estrategian kokatzen da. Foru Aldundiaren etorkizuna eraikiz aipatu egin da, aldun nagusiak horrela aipatu egin du, eta Foru Aldundiaren etorkizuna eraikiz programaren lankidetza esparruan sortzen da. Eta nik gaurko honetan benetan eskertza ematen diot aldun nagusiari mobil ikusteko gonbitea luzatu egindakoagatik. Eta bestetik ere erakundeek eta enpresa sareak partekatzen dugun etorkizuneko bi eraldaketa uztartzen ditu. Teknologiko digitala eta energetiko ekologikoa. Ekimen honen bidez lehen mailako helburu bat lortu nahi dugu. Hau da, Euskadi Europako mugikortasun berriaren abanguardian kokatzea. Hori lortzeko 5 helburu estrategiko partekatzen ditugu. Mugikortasun elektrikoarekin lotutako enpresa sare berria sortzea, negozio eredu berriak, ekintzailetza eta kalitatezko enplegua bultzatzea, teknologia berrietan, hala nola hidrogenoan edo trakzio elektrikoan, ikerketa eta garapena gaitasunak indartzea, mugikortasunaren sektorearen lehiakortasuna sustatzea eta mobil poloa, aipatutako poloa nazioarteko erreferente gisa kokatzea, inbertsioak eta talentuak erakarriz. La creación de un polo de nueva movilidad es uno de los proyectos estratégicos recogidos en el programa Euskadi Next. Móvil es el centro de referencia de movilidad inteligente y sostenible, una iniciativa que ambiciona situar Euskadi en la vanguardia de la nueva movilidad en Europa. Esta sede cuenta con un laboratorio avanzado de almacenamiento de energía, gestionado por Cidetec, y unas instalaciones punteras únicas en el sur de Europa. Nuestra implicación se canaliza a través del Ente Vasco de la Energía, un ente público con una extensa y experta trayectoria en el ámbito de la energía y la movilidad sostenible. Este proyecto está abierto a todas las empresas vascas como espacio de prueba y test de sus prototipos y productos.
Compartimos los retos de futuro de nuestra sociedad en favor de la movilidad, de la industria, de la tecnología y del bienestar de las personas. Proiektu hau espezializazioan, bikaintasunean eta lankidetzan oinarritzen da. Espezializazioa funtsezkoa da garraioari, automobilgintzari eta mugikortasunari lotutako industria eraldatzen laguntzeko, bai eta mugikortasun elektrikoarekin lotutako enpresa sare berria sortzeko ere. Bikaintasuna ezinbestekoa da mugikortasun iraunkor eta adimendunean nazioarteko erreferente bihurtzeko, eta lankidetza behar dugu mugikortasunari lotutako teknologietan gertatzen ari den eraldaketaren dimentsioaren aurrean, enpresen berrikuntza zentroen eta erakundeen arteko lankidetza beharrezkoa da lehiakortasuna bultzatzeko. Hoy damos, por lo tanto, un primer paso en la promoción de un polo de nueva movilidad, que se materializará, como se ha dicho, en su sede definitiva de Zuzaitzeta de Donostia. Este proyecto se asienta en los principios reiterados por el diputado general de especialización, excelencia y colaboración. Euskadi cuenta con empresas punteras en el campo de la movilidad sostenible. Contamos con centros tecnológicos de referencia en Europa asociados en Basque Research and Technology Alliance, con Cidetec y Energigune como centros de referencia en este ámbito. Además, disponemos de un ecosistema de conocimiento avanzado en esta materia. Móvil ofrece un punto de encuentro para canalizar el potencial innovador de nuestras capacidades industriales y promocionar una economía más avanzada, digitalizada y sostenible. Amaitzeko, denok irudikatzen dugun xedea errepikatuko dut. Euskadi, Europako mugikortasun berriaren abanguardian kokatu. Bide honetan, zorionak Móvil, zorionak bultzatzen ari zareten guztioi, zorionak proiektuagatik, bultzatzen duzuen guztiagatik, bai, eta aldi berean, eskerrik asko zuen konpromisoagatik eta zuen ekarpenagatik. Egun ona izan dezazuela guztiok.